Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea. Urteroko plana edo eutxi dieu. Tolosako, udaberri dantza taldeko gure aurri ikastoroz gain, gonbidatzeiteu beti bezala Tolosaldeko inguruko herritako dantza taldeke baita, eta denan artean osatze dugu kalejira erraldoi moduko bat edo esango gunuke. Triangulon elkartzea talde guzti batea, eta gero kalejira hau bi ibilbideetan edo antolatze dugu. Batzuk itegu triangulotik Aldezarreako ibilbidea, eta bestetik triangulotik San Francisco inguruko ibilbidea. Eta gero bakoitzak bere ibilbidea eta gero elkartzea denak triangulon, eta etortzea honea Euskal Herri plaza, denak elkarrekin dantzain eta amaiketako batekin bukara emateko. Gutxo gora bera, ja udaberriko kasko dira, 210 inguru dira, eta kanpoko herrikin 350 inguru etorri dira gaur Tolosa, así que bastante, asko. Eta gonbidatu diteun herrik izan dira Tolosakok, eta gero kanpotik etorretako, Irura, Bilabona, Anoeta, Ibarra, Bidani, Lizartza, eta horiek. Dantzari txiki berezi bat dala esango nuke ez, azkenen eskualden zehar edo oso gutxi iteia, azkenen guk Euskal Inauteri baten kalejira, dantzari txiki bat ideo ez, Euskal Inauteria iraziz, eta azkenen hemen aurrak eta egun monitorek antolatzea, jaztegea Euskal Inauteritako pertsonai ezberdinetaz. Urteri izatea, gure zalantza egoaldi txarrakin zein, ze klaro, ume asko dira leku aterpe bat bilatzeko eta azkenenko 2 urtetan zorionez egoaldi onatea ego eta ez gaudeke jatzeko. Así que oso pozik eta dena oso ondo joa. Amaiketan elkartu geha denok triangulon, da amaikaterritan ja sigea kalejiran. Inditeu dantza batzuk, da oain ja beste dantza batzuk ingoiteu, eta jazta. Lantz, txulalai, fandango harinari, eta zemire. Eta horiek. Ondo. Bueno. Piskarat hartzetikan eskapatzen, baina. Jungea plaza zarrea, horrin diteu irudantza eta plaza berri zinditeu eta honea etorri geha. Eta amaiketakoa jango du. Gugoaz adibidez txori maloz eta txapela kono hori daukatena ustetzeaz, lotxinetaz. Eta gero karetan ez dakit. Lagarre goizen ateagea dantzatzeko udaberrikok, eta batzuk daude jantzita mielotxinetaz, beste batzuk txorimelotaz, eta arropa diferenteakin. Ibiligea horrena triangulon, da gero ibiligea plaza berrin, da gero jungea berriro triangula eta gero neatorri geha. Mielotxinetaz etorri geha mazortuta. Txilaba, galtzatxurik, albarkak eta gorra. Bueno, pixkat, hartzaki pixkat gero bukatzen genunean dantza bat. Hartzatu izan kuratzetik eta gu bakorrik Iskin batea, ikaratu eta pixkat, baina zelurrea bota eta hola itezen. Aldun eta bezpera eta dantzatu inbar deu. Hasi geha hemendik eta jungea kaletatik plaza berriaino eta
Bero bueltatu ingera eta guain. Euskal Herri plaza guazoain, eta han bukatu ingo deu dantzatzez. Fandangoari ninditeu, gero baiten bar deu lantz, altxasu eta txulalai. Dauka, hemen mielotxinen txapela, eta gero txilaba, galtzatxurik eta abarkak. Ondo, baino txapelak erori eta tarteka hartza etortze zaigu, eta beldurra eta borobilak hautxitu. Hartza bezalako gauzait eta hauxe, nire lana hori da, azkenen denak alborotatzea. Eta, bueno, aigea, pixkana azoz egiten aigea. Bueno, hemen barrun bero, hori izatea, baina ondo, egualdi honatea digu, eta giro aparta dago, eta, bueno, oso ondo egia esan, laguntzailea. Katea heltzen nahi ez usteko nahi deten egiten. Bestela, Jesus, da honeko gauza honik ez genuen ningo. Bueno, fandagotaren egin deu, zirkulu erdin jarri umekin, da, bueno, pixkat nervioso umek, erdi neonda hartza, un nervioso egoteia, baina bai, ondo, bai, hoi da. Tarte hau, Tolosa Motorrek Kia Niro 7 urteko bermea duen kotxe hibridoarekin babesten du. Tolosaldeko Peugeot eta Kia Motors etxea.